lubakian, propagandan edo laguntza humanitarioan. Bostok brigadako kideak Donbaseko gudak zabalik dituen fronte guztietan aurkitu ditzakegu. Jatorri desberdineko gizon emakumeak dira, ukrainarren kontrako guda irabazteko helburuak batzen dituenak. Guztiek bizitza anonimo eta arrunta zuten guda hasi aurretik, baina Ukrainako ekialdean gertatzen ari zirenak ikusita, armak hartu eta borrokari ekitea erabaki zuten. Nazionalitate eta sinizkera anitzekoak dira Bostok brigadako lagunak. Hori da esaterako Russell Bonnie Bentley, Texas ez izenez ezaguna den milizianoaren kasua. Estatu batu arrau, osokide ezaguna da Bostok brigadako burkiden artean. Donetskeko aireportu inguruan dagoen Spartak posizioa zaintzen aurkitu dugu Texas, Ukrainarren bombak erortzen diren bitartean. Donetsk army is fighting, that the Donbass army, Luhansk and Donetsk is fighting. They're genuine Nazis, they're real Heil Hitler Nazis, and they need to be stopped. They're criminals, and they would not be in power if not for the decisions and the work of the United States. So I felt a responsibility as an American and as a citizen of the world to come here and help these people. Texas bezala, Torok ere bere jaiotorri den Espainia atzean utzi eta Bostok bataioian sartzea erabaki zuen. Lan egiten duen kaserna nagusian bertan azaldu digu Torok zein zeregin betetzen dituen brigada barruan. No estoy en primera línea por la edad, a lo mejor en vez de matar a los otros, pues mato a los propios compañeros o me disparo yo en los pies, vete a saber. Aunque tengo experiencia militar y no, pero bueno, exagerando. Pero pues, creyeron que era más conveniente estudiar en el departamento de prensa y por los idiomas, aparte del español y el alemán y me defiendo el inglés. Pero que yo no tengo ningún inconveniente y lo tengo muy claro, quedar aquí hasta el final de la guerra, hasta el final. La última barricada salió de Trasnia. Nazioartetik etorritako gainontzeko kide gehienek moduan, Torok ere arrazoi ideologikoek bultzatuta hartu zuen milizietan sartzeko erabakia. Yo, bueno, los militantes que estuvieron aquí, yo que estoy aquí ahora, yo vengo con una ideología en pro de la libertad y en pro del derecho a la autodeterminación. Y esta población aquí en el Donbass no aceptó la Junta Fascista de Kiev y tiene su derecho a sobrevivir. Para mí es muy importante, yo voy a estar como madre sentado en casa, estar aquí activamente. Mendebaldeko milizianoak dauden arren, atzerritik etorritako lagun gehienak Sovietar Errepublika zaharretakoak eta Errusiakoak dira. Bielorrusia, Uzbekistan, Tajikistan, Ego Osetia edo Txetxeniako kideak aurkitu daitezke Bostok brigadan. Azken errepublika honetatik etorri da Omar, Bostokeko musulmanen unitate barruan dagoen txetxeniarra. Elkartasunak eraginda, Groznitik Donbasera etorri dela dio berak. Первая причина у меня сюда Аллах привел, это причина не знаю. Вторая причина вот встретиться с мусульманами, встретиться с своими братьями, Аллах свел нас. Обрести здесь семью, помочь нуждающимся. Где несправедливость, там должен мусульманин помогать. Вот причины, какие могут быть причины. Каждый человек должен помогать друг другу. Если он человек, вне зависимости от веры, исповедания, всего остального. Donbasen jokatzen den partidak bertako bizilagunei bakarrik ez, nazioarteko gainontzeko herrialdeei ere eragiten diela uste dute miliziano hauek. Horregatik, Estatu Batuek eta nazioarteko beste erakundeek Ukrainan martxan jarritako bidea gelditu egin behar dela diote. Bide zuzenari heldu diotela uste dute, eta horretan sinetsita, garaipena iritsiko denaren esperantzak mugitzen ditu. Ekialdeko haizeak, nazionalitate eta erlijio desberdineko kideak batu ditu bere baita. Bostok, errusieraz, ekialdea delako. Bostok, а потом поэты сложат песню.